Kaskezur 2008an sortu zen Baztango bailarako isiltasuna noiz eta rock doinuekin astintzeko asmoz. Hasieratik 4 kide osatute taldea, eta euren ibilbidean zehar 80ko hamarkadako rock alternatiboaren eragin nabaria izan dute. Sonic Youth edo Pixies bezalako erreferentziekin. 2 ahots, 2 gitarra, baxua eta bateria oinarri hartuta. Euskal estenen alternatiboan soinu propioa landu dute urteetan. Lehen diskoarekin Itzulera 2008an, Gure Jokoa 2010an, euren estiloa definitzen hasi ziren, baina Ilgora 2013an izan zen jauzi kualitatiboa ekarri zien lana. Euren soinua sendotu eta euskal alternatiben artean ezagun bihurtu zituena. Horren ondotik etorri zen Azpisugeak 2017an, kritikaren eta publikoaren aldetik karrera beroa izan zuen eta urteko diska honen zerrendetan sartu zen. 2019an kaleratu zuten Iesitoaz Animaliak, eta han eta hemen kontzertuak eskintzen aritu ziren 2020ko pandemiak geldiarazi zituen arte. Azken urteetan mantsoago aritu badira ere, ez dute eten sormena. Mendiak 1976ko dokumentalerako egindako abestia izan zen azken agerpena, baina 2024an Deus diskoarekin bueltan dira, gogo eta soinu berrituekin. Kaskezurrek berezko lekua irabazi du euskal rock alternatiboan, eta Itzulerak ziur uzten du, bazterreko soinuek oraindik ere badutela zer esan gurean. Prest egon, berriz ere zarata ederra dator.
Taldeak badauka ibilbide bat, 2008an sortu zen. Ez dakit sortze horretan helbururen batekin sortu zen taldea, edo sortze bat izan zen nahi, ez dakit. Beti gustatu izan zaigu musikan ikuste, eta batez ere musika handitzen zuen dugulakoz. Eta, orai solasten dugu Inigo eta biek, basikamente, porque taldearen sorreran ginen gu biek eta bertze bi pertsona gehiago, baina, erren nahi dut ez, azkenean, geroz eta musika gehiago entzun, sartzen zaizkizu gogoak, musika talde bat egiteko. Ez ja musika jotzeko, eta igual musika ja jotzen zenuen, edo musika eskolan, edo zerbait, baina talde bat egitea da beste gauza bat, nik uste. Eta guai dagoela talde batean egotea, eta kantuak batez ere zure kantuak egitea, nik uste, hori da gehien mugitzen gintuena, nik uste. Ez dakit, balorazio bat eskatzen baldin badizuet atzera begiratze horretan eta gaur egun arte, ez dakit ze balorazio egingo zenuten? Bueno, ez dakit, balorazio bat gangara beti ere saiatzen, hori izan da gure hobia edo, elkartzen, astero eta hola, eta diskak atratzen, eta balorazio aldetik beti izan dugu suertia jo izan dugula eta hemen, eta gustora pasa izan dugula, osea, ederki. Eta, hemendik aintzin iruditu berdin segituko duela, osea, ederki, gustora. Eta sentimendu bat eskatzen baldin badizuet? Sentimendu bat. Sentimendu bat. Bai, ez dakit, zu taldean hasi zinen horretatik gaur egun arte, ez dakit, atzera begiratze horretan, ez dakit, ze sentimendu du barrenin, ze atetzen zaizun barrenetik? Ni hasi nintzen guan dela 10 urte dola beraiekin, eta gaur egun baldin bat zen bezala, egiarran behitzen dut guan dela 10 urte, eta iruditzen zait dela lehengo asteko kontzertua bezala. Eta, hasieratik zineten horiek, ez dakit, gaur egun ere, 2009 horretatik gaur egun arte, denbora pasada, ez dakit, sortu zenuten momentu horretan ere, uste zenuten gaur egun ere hor segituko zula taldik. Azkenean afizio bat da, eta Kaskezur baino leheno baziren bertze talde batzuk ere, jotzen ginuen, adibidez nire kasuen akordeonak kale jiretan, eta nik etxean ere, etxean beti musika izan dugu, orduen, ez dakit, ez duzu planteatzen ere, azkenean batekin bertzeakin elkartu eta bertzea atratzen den, eta hoixen. Zergatik euskaraz? Horrela ateratzen da, talde hau, Benpin, Elizondokoa da, Baztanen hasi zen, eta suposatzen dut euskaraz ateratzea eta ateratzen dela, naturala da. Ez dakit, konposatzeko momentu horretan, ez dakit norek konposatze dituen letrak, ez dakit nork egiten du zer taldin, ez dakit, errexago egiten zaion, edo zaizuen, horregatik erratut, ez dakitela norek egiten duen, euskaraz konposatze horrek, edo naturalki den zerbait, edo autu bat izan den. Autu bat bai, noski, hori seguro, baina aldi berean bai nik uste natural ateratzen dela. Zuk pentsatzen duzu Kaskezuren kantu batean, eta azkenean nahi gabe eta nahita euskeraz ateratzen dira kantu horiek. Ez dago bertze modurik, izan zena raroago edo forzatuagoa gazteleraz edo adibidez inglesez egitea kantuak Kaskezurekin. Ez egu horrela buruan ez da erreixa pentsatzea modu horretan. Eta ez dugu nahi suposatzen dut, ere ez. Ez duzu mai gainean jarri inoiz ere aukera hori. Eta ez dugu eginen, Kaskezurekin ez Benpin. Eta, galderan ere joak izen nork erabakitzen du zer taldean. Ez dakit, normalean batek eramaten duen lehenengo doinuren bat, eramaten duen zerbait, edo letra joaten den lehenengo eta gero letra horreri zerbait jartzen diozuen, ez dakit nola duzuen. Edo nola behintzatzuek lan egiten duzuen talde bezala. Zego gain dela gutxi, 2024an atera zenuten lan berria. Ez dakit lan hori ere nola joan izan zen. Normalian Jon edo Inok ekartzen dute doinuren bat etxetik egina, eta gero lokalean lantzen txugu denen artean, eta bakoitzak sartzen du beria, eta hola izaten dire kantak normalian. Eta guztu letrak gero sartzen duzuela, ez? Gehienetan
igual baten batin... Normalean abesten duenak entsaioetan, ez? Bai. Eta holaxe, bai. Gero ere, ez dakit, taldean ere imaginatzen dut aldaketak egon direla, hasieran errandu zuen aldaketak egon direla. Ez dakit horrek ere soinua aldetik ere aldaketarik izan zuen? Bai, azkenean, partaide berriek izan eta soinua beti aldatzen da, nabari da. Eta gure kasuan ere, ez dakit, aspaldi hasi zen taldea, aitzan ginuen musika mota bat, gero hasten zara bertze musika mota bat deskubritzen eta hola, eta nik uste bai izan zen, batez ere Hilgora diskotik aintzin ja bertze bide bat, igual lehenago zen rock klasikoagoa, pixket blues andoinuak eta horiek guztiak hartuta, eta gero hasi ginen bertze musika bat ere aitzen, eta bueno, pixket soinua aldatu zen, eta gero partaideak aldatu ahala baita, bai. Azkenean bakoitzak bere alea edo bere zerbait jartzen du ez. Ez dakit hor ere, lehenagotik ere sortuak zauden kanta horietan, ere nolabait ere eraldatuz joan diren, azkenean ez, kanta hori sortu zenin, kanta bat modu batin zen, eta norbait berria sartzerako horretan, ere ez dakit aldaketak egon ziren. Edo nabaritzen duzuen, zuzenekoren batean aldaketak horretan ere. Hombre, zerbait ere beti nabari da, bakotxa badu jotzeko modu bat edo, baino beti ez dugu haunitz ere atzeko kantak berrikusten, eta orduen nahiko igualtxo jotzen ditugu, alde horretatik aldaketa minimoa da. Bai. Ez dakit, entsaioetan konstanteak zareten. Entsaiatzeko orduan konstanteak zareten, edo normalean, talde guztiak bezala, ez dakit zuen kasuan ere horrela den, igual lan bat ateratzeko orduan entsaio gehiago egiten dituzuela, eta ja zerbait landua dagoenean, ja igual akaso ere zuek ere uzten duzue entsaio horiek egiteaz edo ez dakit. Bai, azkenin lana teitzerakoan eta bai ensaioa, bai asteroko ensaio hori dagola, baina gero igual baituzunin tirada batzuk kontzertuanak eta bai hartzen hartzula denbora bat ensaiatu egoteko, edo azkenin jotzen nahi zara konstantemente. Gero ere, antzikun, lehenago errandut, orain dela gutxi lan batatu duzuela, lehen urtin. Galdera da, fisikoan atera duzue? Bai. Zerkera ematen du taldeak gaur egun ere, edo zuen kasuan, fisiko zerbait ateratzea? Ze, galdetzen dut galdera hau, ze gaur egun ere bai ordenadore berriak eta bai kotxe berriek ez dute aukera hori CD-ak sartzerako, eta ez dakit, zerbait behar duzuen horretan fisikoa zuen lana ikustea, edo egiten delakoz eta listo. Fisikoan ez baduzu ikusten, ez dago diskorik. Bai, badago disko bat, baina guk ez dugu horrela ikuste. Nire kasuan benpik, nik nahiago dut fisikoan beti egin. De hecho, CD-a geroz eta gutxiago saltzen da, baina nik adibidez nire kasuan, nire bilduma etxean duten disko bilduma gehiena CD-ak dira. Eta ditut pila bat CD. Eta niri CD-a gustatzen zait. Viniloa ere bai, baina bai vinilorik edo CD-rik gabe diskoa berri bat ateratzea, nik ez dutela ikusten. Behar dut hori eta digitalean, gaur egun dago, behar duzulako zegotea ere bai. Iristen zara leku gehiagotara eta azkenean ikusten duzuna da, kontzertuetan adibidez, iritsi baino lehen, jendeak ja entzunda daukala diskoa. Ez duela diskorik behar. Gainera ez dago kasi denda fisikorik non diskoa saldu, beraz, errexagoa da jendeari iristea digitalean. Baina aldi berean gero diskoak saltzen dira zuzenekoetan, hasi que behin diskoa entzun da, jendeak erosten du ere bai, etxean eukitzeko bilduma zaleak badira ere bai, eta baina bai, fisikorik gabe ez dakit, zoarara izanen zen bai. Akaso igual, teknologia aurrera doa ez, baina igual musika hor segitzen duen zerbait dela errango nuke, ez dakit. Bai. Gero ere, errandu zuzuk itxin pila bat ze dituzula. Ez dakit horien ere uste duzuen musikarien zerbait dela,
Ze, eske, pasate galdera boitun den guztitan, berdin arraznat, jo, eske nik segitzen dut joaten kontzertu batera eta erosten, edo ni ere joaten naiz segitzut erosten. Ni ez. Nik ez ditut CD-ak erosten, zer nik ez dut gaur egun non entzun. Eta ez dakit, eta konturatzen ari naiz, hori, musikariak jarraitzen dutela erosten. Ez dakit... Nik ez dut ikusten musikazale ez den musikari bat. Ez dakit nola esan. Jotzen du trompeta, baina jotzen nire trompeta eta bakarrik eta gustatzen dut trompeta jotzea eta ez dut, eta ez duzu musikarik entzuten, ez. Entzuten du denek entzuten dutena, hori ez da. Ez dela musikari bat, baina musikari bat ez da instrumentu bat jotzea. Musikari bat da musikari sentitzea eta musikan pentsatzea eta musika egitea eta alibera musika entzutea, gero. Noski, musika egiteko behar duzu musika pila bat entzun. Eta ez da behar bat bezala, osea behar bat obligazio bat bezala, baizik eta da behar kasi fisiko bat, ez? Behar duzu entzun, hemen denek entzuten dugu musika pila bat, denek. De hecho, solasten aldugu pila bat musikari buruz. CD-na ere bai da, izaten da adinan kontua, Etorran, gu leno, ez genuen Spotify eta gauza hauek, eta beti CD-ak entzuten genituen. Orduan, guain guri normala segitzen zaigu egiten, aditzea musika CD-etan. Igual gaur egungo gaztiak ez dute horren ohiturik eta ez dute falta motatzen. Gu, bai, CD bat ateitzia da, ateitzia CD fisiko. Eta taldeko gaztenak zerraten du neri buruz? Pues berdin, azkenin zure diskoa eskutan izatea, ez dakit, ilusio egiten du. Eta, jode, hor duzu. Itxian eroste dituzun disko berriak eta itxian ekipo batetik aditzia. Mobiletik aditu bino, aldatzen da gauza. Zuk gaur egun CD-ak erosten zaren horietako azarela zara? Bai, ez da unitz, bino bai, tarteka eroste. Orduan igual, akaso adina kontua? Adinean kontua, pues bueno, ez dakit. Eta egia da Mikelek erraten duna dela musika nola entzuten duzun, soporte fisiko horretan, mobilean entzuten duzun musika, ez dakit, Bluetooth konexio batekin, ez dakit, hori musikari batek narabitzen du. Osea, soinu kalitate hori daukana formato fisiko batek eta altabozon batzuk etxean bat, ez dakit. Ez da, bai, behar duzu. Soinua, kantak, ez dakit, letretan ere gai konkretu bati normalean kantatzen diozuen, edo ez dakit, inspirazio hori edo zerreri kantatzen diozuen, edo baduzuen zerbaiti kantatzen diozuena. Ba, gierran ez, eta gainera saiakera izaten da beti alik eta gai gehien atratzea. Ez dakit, pixket gauza berriek, musika mailan saiatzen zara gauza berriek atratzen, eta letretan baita ere. Orduen, igual errepikatzen dire gauza batzuk, baina, alik eta zabalena.
Ezagutzen ez zaituzten norbait, hau ikusita gero zuen musika entzuten jartzen baldin bada, ze musika mota egiten duzuela errango zenukete? Galdera zaila, inorek ez dakielako gaur egun, ze musika mota egiten duen, Ba, egiten dugu musika, bueno, rock musika izaten alda, baitu doinu eta melodia ugari, pixka bat desberdina nik uste edo pentsatzen dugu direla, eta batez ere dago lau instrumenturen arteko joko hori, bajo, bateria eta bi gitarren jokoa. Jokoa nahiko klasikoa da, baina saiatzen garena da egiten zerbait berritzailea, pasatu gabe, bueno, ez dakit nola esan. Batez ere izatea beren hortasuna. Hori da garrantzitsuena guretako, izatean hortasuna. Eta dinamika. Akaso horrek uste duzu bereizei egiten duela Kaskezur bertze talde batzuetatik? Bueno, baliteke Euskal Herria mailan igual badugula gure leku txikia edo gure hortasuna eta ezagutzen gaituzula ez dakit soinu mota batengatik edo zerbait, baina bueno, ere ez da sobera berexia, ez dakit. Bai eta ez. Galdera honen erantzuna nahi dut bakotxak bat erratea. Ah, vale. Eta ez da erresa. Ze ez dakit zuentzako badago abestiren bat toki bereizia duenak, zuen errepertoretik, noski? Bai, niretako Lore Sorta. Niretzat... Euria, adibidez. Ez? Bai, niretzat berdina. Euria. Bai? Pues niretzat zen izango kantik, hola, ze gainera saiatzen gara alik eta hola repertorio zabalena izaten eta kontzertutik kontzertura aldatzen, orduen, bai. Edo bat aukeratu behar da. Bat aukeratu behar da. Ah, bai, venga. Gustatzen zaizuna jotzea. Ah, vale, bai. Pues ginen eren egun. Eta hau aukeratuta, errango zenuketen badagoela kantaren bat zueri talde bezala pila gustatzen zaizuena, mino kontzertuetan ez duena ematen jokua edo nabaritzen duzuena momentu horretan bajoi puntu bat dagoena. Ez dakit, nozait nabaritu duzen badagon, eta ez dakit, imaginatzen dut, eta bertze taldek errandiaten ez, kanta guztiek zuzenean ez dute funtzionatzen, ez? Mino, ez dakit nozbait nabaritu duzuen badagoen kanta bat zuentzako erraten duzela, jo, eta zeba kanta honek ez du funtzionatzen edo kanta hau zeba jendea ez dago hor motibatua, guk pila motibatzen garen horretan. Bai, niretako badago kantu bat dela Animaliak, niri flipatzen hauela, eta bai ikusten du jendeari gustatzen zaiola, baina batzuetan ez dutela ulertzen igual badilakoz pasaje ezberdin gehiegi. Baina niri flipatzen hau kantuak, eta da como, ostia, ez duzu flipatzen zati honekin? Ez dakit. Batez ere hasierakin, Osea, hasiera eta estrofa zatiarekin, baina bueno, igual jendeari ez zaio... Bai, baina Animalia kantua adibidez pasatzen zait, bai? Bueno, baina batez ere, ez dakit, bai. Eta gero badire batzuk ez ditugula jotzen ere, hori dela pila bat. Izan daitek ere bai horregatik, igual batzutan ikuste duzu zaila dela zuzenean eramatea puntu horretara, diskorretan badago kantu bat, nola da, seigarrena, naizela horitzen naizena, tio. Dela mantxo, gaindosea zurrengoa. Osa, hori zuzenean orai izanen zen zaila, bai, delakoz, baituz, bai, baina, bueno. Errepertorioa zerran duzu zerbait, ez dakit nola aukeratzen duzuen kontzertu baten aurrean zaudeten momentu horretan errepertorioa. Ze, imaginatzen dut orain saiatuko zaretela azken laneko kantak gehiago jotzea edo, ez importantzia pixka bat ematen horreri. Ez dakit, errango dugu gaur kontzertu bat duzuela, ez dakit, nola aukeratu duzue kontzertunetako errepertorioa? Gaur ere xagoa da zergatik gaude bakarrik jotzen, orduan ez gaude adibidez bi edo hiru talde.
Balima zaude bi edo hiru talde, izan behar da pixka bat motzagoa bezala. Bestela sartzen duzu txapa bat eta gero horrengo taldea ja... Eta orduan gaur da pixka luzeago, orduan ez daukazuelako badago aukera gehiago. Eta nik nire ustez gehiena begiratzen duguna da holako dinamika bat egotea. Pixka bat igotzea eta gero intensitate batean zaudenean ez sartzea beste kantu bat gogorrago harindik amaizik eta pixka jeitsi eta jendeak ere bai deskantsu bat izatea edo izatea horrelako ez dakit, montaña rusa bat bezala, horrelako zerbait. Ez dela rato guztian behitik baizik eta dago iti eta behitik eta behitik. Ez dela izan ezer. Hasieran erran bezala, taldeak badu ibilbide bat. Ez dakit momenturen batean izan duzuen momentu bat, erronkaren bat edo erran duzuela, polita izan da ibilbidea, baina onaino. Taldeak ezin du jarraitu, gauz bategatik edo bertze batengatik. Ez dakit momentu hori izan duzuen, eta izan baldin baduzue ere, nola egin diozue aurre egoera horreri? Nik errango nuke ez, ez? Ni ez, behintzat egin, ez dakit. Nik ez dut izpetxatu. Hori da gehiago personala bezala, ez? Batik erratea igual, pasatu izan zaigu, ezin du ez du nahi jarraitu, sin más. Eta denak bilaran, gelitu gara, como jo, pena, baina, ez duzu pentsatzen... Nola, ez digun exigitzen ere kriston pila, igual bai, diskoak ateitzeko momentuan, eta kontzertuak eta hori, baina bertzera ezkara horregoten atope, astero, ez dakitzen bat aldiz. Orduan, horrek ere laguntzen du erautia erraxago, nik uste. Gainera, hobe da ez ustea bezala, total, zertako. Zogotean zare jaute bat ez haitu gabe. En plan, egin behar dirudun, egitegatik despedida gira bat, alako zerbait. Baina, uste badugu izanen dago, baina zertak gutxi, ez? Egiten alditugu deskantsoak, horrela, igual egon, baina ateratzen dara, gainera, igual. Eta deskantxo horiek izan dituzuela errango zen nuke, ez dakit, 2017an atera zenuten aurreko lana, 2024an urrengoa, erdian badekit dokumental batentzako zerbait egin zenutena, baina, egin beharreko zerbait da, eta egin zenuten, hauterran. Ez dakit, hor ere, igual deskantxo baten beharra sentitu zenuten eta paroi bat egin zenuten, edo demora horretan ere taldea jarraitu zuen eta konposatze laretan ibili zineten? Ez, gu garai horietan izatzen justo pandemia movida guzti hori, eta orduan batzu ginen Iruñan, ez? Zinen Iruñan, gu ni Amaiurre, Mikel Lesakan, ez ginen ez da mugitu kasi, eta paso gontzen hor garai bat, igual ez ginen gelditzen ensaiatzeko, baina, bueno. Bai, eta ez dugu nolako prisarik ere, ez, hori da. Baina, konposatzean gara nahiko, konposatzen dugu nahiko mantxola ez dago zubera. Zait, irakurri dut, Ilgora izan zela jauzi kualitatiboa ekarri zuen lana, horrela uste duzuela errango zenuten? Bueno, hori izan zen, batez ere estilo aldetik aldaketa izan zena, eta uste dut estilo berriek aizo be enkajatzen zuela gure jotzeko moduakin. Orduen, gauzak erresago atratzen hasi ziren, bai, aldaketa izan zen hor, bai. Lehenago gatu dizuet, erronkarik izan duzuen, orain galtuko dizuet, ea ze asmo berri dituen taldeak gaur egun? Berriek nik uste ez direla betikoak, kantak itia eta kontzertuekin segitzea. Orduen, hoize, eta diska berriek atra eta jotzea. Nola heldu zaizkizue heldu diren urrengo hilabete luze hauek? Ez dakit? Badire data batzuk eta hola, eta hoize, horiek ingo ditugu, eta berrazten garen igual kantu berriak behiratzen eta hola, baina hortaz ez dugu hitz egin ere, oseak hasiko gara mantxo. Ikustut, lasai hartzen dituzuela gauzak, ez? Ez dakit hala den, ere zuen filosofia, edo prisarik ez duzue gauzak egiteko, prisarik ez duzue, ez? Horrela ikusten dut. Azkenean, bai, gure referenteak ere bai, ez da hoien gatik, baizik eta gure gatik, baina, ikusten duguna da ez dutela inolako presiorik, eta guk ere ez daukagula presiorik ez dakit.
Eske, bai, lasai, hobe dira gauza lasai hartu, zergatik. Ezkenan daramagu 20 piko urte jotzen, 20 urte horreko zerbait elkarrekin jotzen, jarraitzen duzu, mantxo, eta prisari gabe. Eta norbetek baldin badu beste proiekturen bat aldi berean, egiten du zerbait, hortik barna, eta hori. Azkenean. Lehenago eskatu dizuet kanta bat aukeratzea, orain kontzertu bat aukeratzea eskatuko dizuet. Kontzertu bat, niri gustatu zitzaidan, haunditz, orai dela 5 urte Gernikan eman genuena antitxokon, trinketa antitxokon. Pandemia baino lehen izan zen. Pues, ya que hemen gauden, pues, gaurkoa, edo, pues, oin dela 5 urte, ez, genuna hemen, edo, Katakun. Pues ni enmata de ixe hori non dago? Azkoitia. Han autoritzapen aitzena, bai. Inoren eronekin, bai. Eta, errango nuke, anoetako bestetan, gaztetxean, arras gustora, duela urte batzuk, eta oroitzapen hona dut. Mikelek eran du, Katakun eman guzu gaur kontzertua. Leku berexia dela errango zenukete? Bai, azkenin, niretzat bintzat da itxin bezala, jotzia, ez dakit. Katakun, eta jendeari gustatzen zaio musika pila bat, eta normalin etortzen dena ditu dizu, eta bai, gustora, itxin bezala. Bukatzeko 2 galdera ditut. Bat, eta igual akaso sakona den, edo ez den sakona, baina bueno, nola ikusten duzuen musikaren panorama Euskal Herrian? Ikusten dutelakoz, eta bueno, lan honetan nabilen saio honetan hasi naizenetik, aurkitu dut pila bat talde. Eta ez dakit zer duen, bueno, kasu honetan Nafarroak errango dut, musikangatik grin hori izate horrek, edo zer duen horren bertzeko talde egoteko. Ez dakit baduen zerbait, ze hemendik kanpo joaten zarenean badaude taldeak, baina igual ez daude horren bertzeko talde txiki, edo ez daude... Pues ez dakit zergatik izan den, baina bai egia dela Nafarroan ateratzen dira talde interesgarri pila bat, nik uste. Bautela horrelako malizia edo ez dakit zer den, gaiztoago ezala dira. Baute dola rock puntu bat, punk rock puntu bat, edo zein estilo izan da ere bai, edo pop, edo igual du, edo trap, edo rock, edo igual du, berdin du, edo... Baina bautela, bai. Eta izanen da, handiz aspertzen garela, Nafarroan, ez dakit. Eta behar duzula zuk zerbait egin musikarekin, ez dela aspertzen zarelako, baina... Edo, kaso, musika eskolak ahitzongi ikusiak daudelako, edo jendeak... Niri musika eskolak ez ditzen eman, 0. Osea, 0, eta nego naiz 7 urte eta aspertu naiz, ostia da bezala. Baina igual da, 80 hamarkadan, bai. Eta ikasi zenuen. Klarinetea, bai. 7 urte. Ez dut hartu hori dela 30 urtetik klarinetea. Eta aspertu nintzen, baina pila bat, Hori da gauza bat super aspergarria, eta solfeo eta guzti hori. Hori ez da musika gainera, osea, bai da musika, baina erranei dut, osea... Eske, bai, baina zen... oso itxusia. Ez dakit nola egiten alde, musika horren itxusia bihurtzea. Bai, bino, bueno, a ber. Eta barkatu, irakasleak eta guzti hori gaina. Bino, erran nahi dut, akaso igual zuetzinen gustora egon, etzinen, bino, gero, klarinet hori alde batera utzi zenuen, bino, gero joan zinen bertze instrumentu bat, eta hartu zenuen, eta akaso zure kabuz ikasi zenuen, eta zuk nahi izan zenulakoz. Bino, ikasketa hori ja hortz egon. Bai, bazegoen zerbait afinatzen alduzu, ahotsa, bakizu nahi gabere bai, baukazu ez dakit, ez? Belarri hori egiteko eta guzti hori. Nik erramarra dut nik hasi nintzela musika eskolan, eta utzi nuela ze aspertzen nintzen pila bat. Bai, hori da. Osa, nik erango dut eta adibidez, Iñigok izan zuen formakuntza alternatibo bat bezala, ez? Etxean, erdital, eta beti kantua jotzen. Musika ikasi, kantua jotzen. Praktikoa, bai. Ez musika hizkuntza bat ikasi, ez dakit ez? Dorri mi fa sola hasi do. Eta, venga, eta hori da gauza. Eta bertze galdera zen, galdera edo eskaera bat da, ez dakit, mezu bat eskatzen abile,
mezu bat, zait, 16-17 urteko neskamutiko talde bateri, talde bat sortu nahi dutena, nondik hasi, eta nola hasi kontzertuak ematen. Uste dut, hori dela gaur egun igual akaso zaiena den hori, ze, bueno, izen bat duzunean eta igual akaso zuri deitzen dizutelakoz, mino hasi berri den norbait, nola hasi? Pues gustoko duna egiten hastia, ez dakit. Ez guztia influenziatzen dauden, ez dakit. Bueno, da handiak diren bertze talde batzutatikan, eta gustatzen zaien egitea. Ez dakit, hortikan ateitzen dira azkenin niretzat behintzat proiektu interesgarri direnak. O behintzat zerbait diferentea dute, o personalidade diferente bat dute, ez dakit, da bertze... Bai, eta gustatzen zaien egin, eta... Akaso bakotxak bere soinua aurkitzea, ez? Bai. Eta ez, zuk eran duzun bezala ez influenziatzea, igual bertze aditzen den edo bertze musika hori, bertze estilo batzuk daudela eta bertze mota batzuk daudela, ez? Hori da. Eta, bai, hori da. Bai, musika azkenin duzu kriston abanikua. Egiten duzu, nahi duzuna. Bueno, nire partetik nik behintzat ez dut galdera gehiagorik. Ez dakit zueri zerbait gertatu zaizuen hor erran nahi duzuena taldeari buruz? Ba, bueno, 2028an gaude. 4 urte falta dira 2029ra llegatzeko. Aber, 20. urte horren bat ere hortxe egiten duzuen. A ver.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.